Argiaren zeneta egunaren oinordeko abia aitezen deno jaunaren gana goizean. Usatu diru goizalbak gure baitako ilunak eta pozaldi betean sortu digu bihotzean. Aitzaren aita jainkoak argi bizala goizarri gure gionitzala ikusarazi bidean. Azken orduan dezagun zeren nagusia baitan, eskuratu guretzako utzi zuen ondarena. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jauna zuekin. Zenide maiteok, presta dezagun geure bihotza, geure anima, eukaristionetan parte hartu aliziteko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, egin dezagun otoitz. Hoi jainko, zugan uste ondutenen babesa zarena. Zugabe ez da ezer sendorik, ez ezer santurik. Erakutsi zaiguzu zeure errukia handia. Zu gidari eta erakusle zaitugula. Zuhurtasunez balia gaitezen lurreko gauzez, eta oraintxedanik betiko ondazunei itxatxirik bizi gaitezen. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta arrek bizi behizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jeremias profetaren liburutik, Joiakin Josiasen semea, Judako errege izaten hasi zen garaian, jaunak esan zion Jeremiasi. Hau dio jaunak, jar zaitez jaunaren tenpluko atarian, eta hitzegin Judako hirietatik jaunak urtzera tenplura datozen guztiei. Hotzegin agindu dizkizudan eiz guztiak, bakar bat ere utzi gabe haiei esateko. Behar bada adituko dizute eta itzuliko dira beren jokabide okerretik, horrela baldin bada damutuko naiz eta ez dut beteko haien egintza gaiztoengatik ematea pentsatu nuen zigorra. Esaiezu beraz, hau dio jaunak, ez badidazue aditu nahi, nik eman izuen legearen arabera jokatuz, eta nik etengabe bidatzen dizkizue da neure zerbitzari profeten esanak adituz, zuek ordea ez duzue aditu nahi. Orduan tenplu honi ere, Siloko santutegiari egin niona egingo diot, eta madarikazio adierazgarri izango da hiri hau munduko nazio guztientzat. Apaizek, profetak eta herri guztiak jaunaren tenpluan itzaldi hau egiten entzun zioten Jeremiasi, eta jaunak herriari esateko agindu zion guztia esan zuenean, apaizek, profetek eta jendeak heldu egin zioten esanez, heriotza zigorra merezi duzu, nola ausartzen zara jaunaren izenean esatera, tenplu hau Siloko santutegia bezala izango dela, eta hiria bizilagunik gabe gelditzeraino erraustua. Eta jende guztia Jeremiasen inguruan pilatu zen jaunaren tenpluan. Jaunak esana. Erantzun jauna zeure maitasun handiaz. Erantzun jauna zeure maitasun handiaz.
Buruko hileak baino gehiago dira, arrazoirik gabe gorrotu didatenak. Indartsuak dira nire erasotzaileak, nire etxai gezurtiak. Lapurtu ez dudana itzule behar ote dut. Erantzun jauna, zeure maitasuna handia. Zuregatik jasan ditut irainak, zuregatik lotxaz gorritua dut aurpegia. Arrotz gertatu naiz neure zenideentzat, ez ezagun neure amaren seme alabentzat. Zure tenpluaren maite minak erretzen hau, eta gainera datozkit zuri egindako irainak. Erantzun jauna, zeure maitasuna handiaz, baina nik zuri degizu ototoitz. Mesede garaia duzu jauna, erantzun ene jainko zeure maitasuna handiaz, zeure salbamen leialaz. Erantzun jauna, zeure maitasuna handiaz. Aleluia, aleluia, aleluia. Jaunaren hitzak betiko dirau, hitza hauzue jotz egiten zaizuen berri hona da. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zuekin, Jesukristoren Evangelioa San Mateoren liburutik. En aquel tiempo Jesús fue a su ciudad y se puso a enseñar en la sinagoga. La gente decía admirada, ¿de dónde saca esa sabiduría y esos milagros? ¿No es el hijo del carpintero? ¿No es su madre María y sus hermanos Santiago, José, Simón y Judas? ¿No viven aquí todos sus hermanos? Entonces, ¿de dónde saca todo esto? Y se escandalizaban a causa de él. Jesús les dijo, solo en la tierra y en su casa desprecian a un profeta. Y no hizo allí muchos milagros por su falta de fe. Jaunak, esana? Gaur, Jesus bere herrira joaten da, bueltatzen da, Kafarnaunera, eta han betiko pertsonak, bere familiaren inguruko pertsonak, federik gabe aurkitzen ditu. Eta Jesusentzat hori gauz tristea da. Azkenean, fedeak erakusten digu zenolako importantzia ematen diogu jainko eta gure arteko erlazio horri. Eta hori landu egin behar da, erlazio guztiak bezala. Eta hortan danok eroi gaitezke. Eta bete-betien gaude sartuta abuztuen, eta abuztuen zereginek, gure eguneroko zereginek jetxi egiten dira, eta ez dugu lanera joan behar, ez ditugu bilerak, ez ditugu, denbora gehiago dugu guretzako, geure familientzat, eta garai ederra da, garai oso ederra da. Baitare garai ederra da pixkat deskantzatzeko eta urtean zehar egon ez garen pertsona horiekin egoteko. Edo urtean zehar egin ez ditugun plan horiek egin ahal izeteko. Hori oso ederra da. Eta nik uste gaur egun gure jangoikoa hemen egongo balimazan, ere hortara gonbidatu gintuko dela, ez da? Baina gure jangoikoek baitare gonbidatzen gaitu abuztuan eta momentu honetan geure fedea
indartzera. Normalean urtean zehar egiten ez ditugun planak egiten ditugu, eta usten ditugu guretzat importanteak diran gauzak. Eta lehenengo gauza usten dana da, otoitza, fedea. Fedea ez, baina otoitza bai, sakramentuak ere, eta gure jangoikoak hortara ere nik uste gonbidatzen gaitula, ezta? Momentu honetan, abuztuan sartu gean hil eder honetan, hori hain importantea dena guretzako mantentzea, ez? Indartzea, ez? Ez urtean zehar egin dugun bide hori ez galtzea abuztuan. Hoxe eskatzen diogu gaur gure jangoikoari, eman dezaigula grazi hori. Otoitzean, sakramentutan, segitzeko indarra. Eta baita ere geure zenideengan bera ikusteko gaitasuna. Hori ere eskatzen diogu gaurko honetan. En este tiempo estival, este agosto que acabamos de empezar, bajamos las defensas, nos relajamos y es un tiempo de descanso como es normal, pero el Señor nos invita a que sea un tiempo de descanso, pero que lo que nos fundamenta nuestro espíritu con el Señor, lo que alimenta nuestra relación para con el Señor, la sigamos manteniendo. De la misma manera que cuidamos nuestro cuerpo, pues bebiendo y comiendo, en verano también, pues en verano también sigamos alimentando eso que hemos alimentado durante todo el curso, durante todo el año, que es nuestra relación para con Dios, a través de la oración y a través de los sacramentos y a través de la caridad para con el prójimo, ¿no? Pues hoy le pedimos esa gracia al Señor y que no se encuentre con un pueblo, con unos hijos, unas hijas suyas que en este tiempo de verano pierden la fe, su fe disminuye, ¿no? Sino que tenemos tiempo para todo lo demás, pero que también saquemos tiempo para aquel que nos ama con locura. Egin dezaizkigun eskariak gauza guztien sortzaile eta eusle den jangoikoari, Jesusen izenean. Eliza hartzaileen eta elizkide guztien alde, Jesusek geure esku utzi zioen misioaz jabeturik, zaila dabilan norbere eginkizuna eta zerbitzuaz harretaz betetzen. Eska dezaiegun jaunari. Jangoikoaren bila dabiltzan gizon emakumen alde, jainkoa beti zain dutela oharturik, ez daitezela etxi jangoikoaren bere seme barne muinean eta zenidengan aurkitu arte. Eska dezaiegun jaunari. Geure udaletxetako agintari eta arduradunen alde. Asma dezatela herritarrei entzuten, denekiko begirunea lortzen eta herrian beharrezkoak diren zerbitzuak antolatzen. Eska dezaiegun jaunari. Hemen bildua gaudenon alde. Sinismenean gero eta sendoago, itxaropenean gero eta bizkorrago, eta maitasunean gero eta sutsuago izan gaitezela. Eska dezaiegun jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Bedeinkatua zu jauna, zeru lurrain jangoikoa. Zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarrezugun hogi hau. Lurrain indarrak eta gizakere lanak sortua. Hau xengo zegu, betiko zorenaren hogi. Bedeinkatua zu jauna, zeru lurrain jangoikoa. Zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarrezugun ardo hau. Mahatxo indarrak eta gizakere lanak sortua.
Hau sengo zaigu, betiko zorionaren edari. Enideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskintzerakoan. Onartu jauna, zeure esku zabaletik hartuta, ekarri dizkizugun eskintzak. Egizu misterio santu hauek, zeure graziaren indar eragileaz, santu egin daitezela oraingo geure bizitza, eta gida gaitzatela, betiko zorionera. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna eta guzti santu jainko alguztidun beti ere korri. Zuzara jainko bizi eta giazkoa, zure dizdirak lurbira osoa betetzen du, baina batez ere zeure irudia egin duzu gizakiengan utzi duzu zeure aintzaren zantzua. Zuk dei egiten diozu gizakiari, eguneroko lanaren bidez. Zurekin batera aurrera eraman dezan, zeure kreazio egitasmoa. Zeure espirituara ere ematen diozu, zuzentasunaren zerbitzari eta bakegile egin dadin gizaki berri den Kristorengan. Horregatik, aingero eta santuekin batean, zeure aintzaren goratzarrea abesten dugu, poz batean kantari. Osana, Osana, zeru goienetan. Osana, Osana, zeru goienetan. Santu, santu, santua, diren guztiek jainko jauna, zeru lurrak beteri dauzka zure diztiak. Osana, Osana, zeru goienetan. Osana, Osana, zeru goienetan. Bere ingatua jaunaren izenean datorrena. Osana, Osana, zeru goienetan. Osana, Osana, zeru goienetan. Santu zerabei jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu gehar dauek zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak manez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliz harturik, berriz eskerrak manez bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau, nire, oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala.
Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Eraberean izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur horitzen ditugun Ladislao, Jose Luis, Josefa, Felix, Lander, Eva, Jose Ramón, Jose, Julián eta Francisco. Arritzazu zeure aurpigeren argitan. Errukizak izkigorren gu guztiok betiko bizi eritxe ezagun, Jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiek batean gortzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainkoa ital guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia gizalde eta gizalde guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita, zerbetan zarela. Santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure reinoa. Egin bedi zure naia zeroan bezala. Gurean ere. Ema eguzu gau egun ontako ogia. Barkatu gure zorrak. Guk ere gure zorrak barkatzen diegu ezkai. Ez gaitzazu utziten taldean eritzen. Baina atera gaitzazu gaitzatik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzupak agurugunotan, zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan zendo. Betiko zurinaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorreko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet neure pakea ematen. Begira zure elizaren sinizmenari eta ez gure bekatuei. Eta zure gogoa den bezala, ema Elizari pakea, eman batasuna, erreg bizi beizera gizalde eta gizaldietan, jaunaren pakea, beti izuekin, ema Josue alkarri pakea. Jangoikoaren bildotxa, entzun dezu munduko pekatua, erruki jauna, Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun dezu munduko pekatua, erruki jauna, Jangoikoaren bildotxa, ema eguzu, bakea. Hemen, Jangoikoaren bildotxa, una munduko pekatuak entzen duena, zorion txua jaunaren maira deituak. Jauna, ez nahi zinor zure etxe. Baina zezuz bat, eta zendatuko naiz. Gurekin egon, gurekin jauna, dezagun orain itzegin. Edu da gaua, iluna, gurekin zertaz mintzo zineten bihotzilun ibili zola bihotzilun ara Jerusalenen ere negun Jesus ipela ere negun gurekin egon gurekin jauna, dezagun orain itzegin. Edu da
Zutarteko jendeak bizi dela, omen dabiltzan bizi dela. Gizon zentzugabeak zeinepela zuen bihotza, zeinepela. Gurekin egon, gurekin jauna, dezagun orain hitz egin. Heldu da iluna, gurekin egon, gurekin. Egin dezagun otoitz. Eukaristiako sakramentua hartu dugu jauna, zeure semearen ekaldi pizturaren betiko oroigarri. Berak neurrigabeko maitasunez eman digundua hau, izan dakigula salbamenerako. Errege bizi beizera gizaldi eta gizaldietan, jauna zuekin, eta bedenkaz itzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak, eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Zu zara gure ama, zu gure egina, eguzkia bezain Baita txegina. Andresa murreka guztiz hartua, zaerra zaude, aldak horreka, tanurak zabaltzen dezu, zeruko kolorien usai gozoa, Tanola zabaltzen dezun azoera, zeruko kolorien usai gozoa. Orain, Jesus gurtzeko aukera izango dugu, tendremos para toda persona que quiera tiempo de exposición al Señor. Eskerrik asko etorri zeaten guztioi zaindu zaitezte eta jauna lagun bihar elkar ikusten dugu arratzalde eta gabon bat izan dezazuela.